Bueno, egunon, eta ongi etorriak honetara bertaratu zareten guztioi. Egia esan da, aurpegi ezaunak ikusten ditut eta posik. Izan ere, landu egitasmoa hasi zenetik, ona txiri-txiri haunditzen doa, ekimen bat haunditzen doala dela. Lehendik, 23 kidek osatzen dute landueko komunitatea, gaur beste 15 enpresa, eta elkarte gehituko dira komunitatera. Beraz, posik egoteko moduan gaude. Zeren eta Durangaldeko eremu euskalduna da, eta mankomunitatearen egitekotan txertatuta dago euskara sustatzea. Bide horretan denon alegina eta konpromisua beharrezkoa dugu. Erakundena, tokikoan tokiko instituziona, eta gaurko ekitaldira etorri izan zareten lan eremuan. Zalantza barik, landuek itxelezko ekarpena egiten dio eskualdeko elkarbizitzari eta hori zelan gauzatzen da. Euskarari dagokion tokia eman da. Batzuk errotulazio euskaraz jarrita. Beste batzuk lanbide heziketako ikasleak zuen enpresatara hurbiltzen direnean instruktore euskalduna jarrita, eta beste batzuk berriz erabilera bultzatzeko neurriak hartuta. Askotarako adibideak, baina denok norabide berdinean. Gaur ezagutuko ditugu komunitatea haundituko duten 15 enpresak. Beste kide, parkatu. Zerrenda horretan ere aniztasuna da nagusi. Beren ADN-ean euskara dutenak beste batzuk orain hasiko dira lehen pausuak ematen. Batzuk bere ADN-ean daukate txertatuta eta batzuk pausuak ematen hasiko dira. Baina denek helburu berarekin, Durangaldea gero eta euskaldunagoa egitea. Eta, ongi etorriak eta espero dut, askorako balioa izatea, bai? Eskerrik asko Idoia eta, seguro ordu honetan zer ikasi, zer hausnartu eta zer entzun izango dugula. Eta hori, esan dudan moduen, plan aldaketatxo txikitxo bat eman dugu, eta hasiko gara lehenengo solarsalditxoarekin ero. Eta horretarako deituko ditut nire ondora etortzeko Durangaldean ezaguna diren bi enpresetako ordezkariak. Batetik, Joseba Onaindia, Durangon kokatuta dagoen, Ai, parkatu. Mikel. Bueno, hau ere, holakoa gertatzen zaigu, begira, igual hemendik urtetzen dozu, eta zen, jaena ze, honako. Bueno, en fin, parkatuko dozu, baina, alde batetik Mikel Lamiano, Infolur enpresako zuzendaria, eta bestetik Joseba Onaindia Durangon kokatuta dagoen Ona Elektroerosion enpresako zuzendaria baita. Gu landuen hasten garenean pentsatzen nortzuk egin dezakete ekarpena baietz esan proiektu honetan sartzea eta holakoak. Sarritan topo egiten dugu hori ateotzarekin badoaz, euskal, ja viene, las chicas del Vasco, pentsatzen dute bate paino gehiagok, ez? Baina, beste batzutan ez da holakoari gertatzen, eta enpresa bi hauen gana hurbildu ginenean, biek aipatu ziguten gauza bera. Gu beti egingo dugu euskararen alde. Eta binoso, ostra, ja hemen ondo sartzen ari gara. Gure aurrekoak ibili ziren ikastoletako sorreran, komunikabideen sorreretan, euskaraz ezi gara, eta badugu zelanbaiteko konpromisoa euskararekin bai gure aurrekoei begira, eta baita ere gure ondorenkoei begira. Gehiago arakatzen hasi ginenean, hemen badaukagu ja, behintzet, hitzarmenkide berriak, baina gehiago arakatzen hasi ginenean, hartu ginen enpresa bi hauetan euskarak izan duen tokia desberdina izan dela, ez? Batean, Infolurren esaterako, euskaraz funtzionatzen duen enpresa bada, dagoeneko, lehendik ere zerartuta, eta bestean ona euskaraz bai, baina ezain beste. Seguramente, enpresaren arloa eta tamaina ezer ikusi ere badauka, ez? Baina,
nik ja isildingo naz, etor Mikel eta Joseba ona gora, eta galdera batzuen bidez, Bai, holan, bai. Bueno, lehenengo eta behin, haber lortzen dudan, hau martxan jartzea, bai. Lehenengo eta behin, eskerrik asko, Landuenekin bat egin duzuelako. Eta, bueno, esan behar dut, beraiek aipatutako historia hori emozionala dana eta ez dela bakarrik hauekin, beste batzuekin ere gauza bera pasatu zaigu, bai? Osea, bueno, eta horrekin bai pentsatzen dugu Durango aldean badagoela kontakizun bat egiteko moduko historia batzuk. Baina hori aurrerago, baldin eta egiten badugu. Mikel, zurekin hasiko naz. Zuek iaia dena euskaraz egiten duzue, baina zergaitik egin duzuen bat Landuerekin? Bai, egunon lanik eta behin, urridutako guztitxoi. Landuerekin, gehien bat, apur bat guk planteatzen duen filosofiarekin bat etorri daitekelako, euskarari moteko ikusgarritasuna, saretzea, zabaltzea, ikusten dugulako gaur egun daune arazo handienetako bat hori izango litzakela. Esparru oso txikietara oso txiki sentitzen garen sentsazio emoten dau, zabaltzeko, handitzeko beldurrakin, eta ikusten dugulako Landue izan daitekela mekanismo bat, gutxienez hemen Durangalde hontan zabalkuntza hori ero normaltasun hori esartzeko. Eta ondorioz, Euskaren alde Durangaldean, eseotea, lotzagarri iruditu jakun gehien bat, ez da obligazio, iaia obligazio, imposizio bat izango litzake, erorrela ikusten dugu. Eskerrik asko, beraiei obligazio eta gauza, baina seguro, nun harremanak eta nun eragin topatu ditugu, beraz, zera. Joseba, zuen eredua bestelakoa da, baina landa guzti ere, baietz esan dozue, gaur sinatuko dozue, eta zerbaitik egin dozue bat Landuerekin? Egun ondan hori, eta mila esker dan hori. Guretzako hori galderie, erantzuteko erreza edo ez da oso gatza, ze ona niraititek eta bere anaiek sortutako enpresa bat izan zen, bere euskera bere nortasunean euen sartute, eta eure klaru eukien hasiera batetik euskerak toki nabarmena gure abiela eukitie. Orduen guk hori abia puntutzate hartute, gure dugune da horri jarraipen bat emon, eta guretzako hori izan da puntu oso garrantzitsua edo garrantzitsuena Landuen sartzeko. Bai badakigu euskerie hizkuntza txikitsu edala eta danon laguntza behar dauela eta konpromisue aurrera juteko. Eta guk prez gauze erronka honi aurre egiteko eta danan alakue martxan jarteko. Ondo. Jarraituko dute, Joseba. Urrengo galdera igual ez da erreza da baita ere erantzuteko eta bikain egingo dozu. Ze egiteko asmoa daukazue Landueren laguntzarekin ona enpresan? Zelan indartuko duzue euskararen presentzia txikitasun horretatik? Bai egia da gaur egun onan euskararen egoera aldatu dela, eta lehenengo puntua izan zen euskarari pizkate bere importantzia ematea, ez? Eta gure lehenengo pasuak izan ziren pizkate enpresa batzordean luzatzea gure euskararekiko intentzio hori, eta gero urrengo pasuetan euskarari loturiko batzorde bat sortu dugu, hor hainbat pertsona eta enpresa batzordeko kideak sartu dira. Gure intentzioa bada
jente gehiago animatu dadin hortara, eta bueno, guk holan pixkat ezaugarri gisa edo guk enpresan portal bat daukogu intranet bat, hor zabaldu dugu bere ataltxue Euskara Batzordeari, zabaldu txagu, eta bueno, pixkate hasi gara hori martxan jarten, eta bueno, eta gero ekimen desberdinak dekoguz, emetik eta aurrera pixkat pentsaute, eta gero bihar bada igual kontauko guz. Kontau? Printzipioz datorren astieri begire, Euskararen egunea danez, guk gure barnean pentsau dugu, guk Euskararen astea izendatzea. Eta horre hainbat ekimen pentsaute dekoguz egitea, Euskaraldian moduen txapatxo batzuk jartea, eta estakienak entzunengo dau, dakienak egingo dau, edo hori da bintzat gure intentzioa. Eta hori horrekin pixkat astea, eta beste ideia bat bebai lusatu zen, kartel batzuk edo pizarratxo batzuk moduan jartea, eta jenteak hitz batean, hitz polit batekin, euskeraz zehozer idaztea. Eta holako pauso txikitsuekin gauza handiak lortzen direnez, hori da gure intentzioa. Pauso txikiekin, helburu handiak. Eta, Mikel, zuei Euskarak zer eman dotzue? Eta bidean zer ikasi duzue? Hau ere, galdera apur bat, baina zuk askotan hitz egin dugu horretaz, eta orduan, venga, animo. Filosofatzen hasi barik, apur bate, guk suerte bat aukin dugu hasiretik Josebak aipatuen moduen gu enpresa erdi familiar batetik sorrera dakago, eta suerte daukaguna bihargin ero teknikari gehien, danak esateko gure egunerokatasun euskeraz egiten dugu. Ordune, guretzat oso erresa da olako antolamentu eta olako ekintzetara eta olako ekintzetan parte hartzea, guretzat egunerokotasun badalako, normaltasun baten barruan da olako. Aspalditik dagoago bai euskarari zerbitzua euskaraz ziurtagiria, egize esan, tamalez, ezer gutxitarako balio dau. Ze administrazioko kide apur bat belarritik tiratzeko, aprobetxatzeko, euskara ez da esertarako baloratzen, ez da pleguetan esertarako baloratzen, aukitea euskarrik euskarria komunikazio euskara zeiteko ez da esertarako baloratzen, eta personalmente lotxagarri iruditzea. Ze euskara erabiltzen ero eskatzen duzkuten bakarra da, proiektu guztia bukatuta ondoren, dokumento bat euskaratzeko, postureo utz baterako, armairu baten, apal baten izteko utza hartzen. Eta hori da administrazioak euskarari begira, proiektista enpresa baten moduan egiten dute, ingenieritza zerbitzu, ero arkitektura zerbitzu baten maruan, eta tamalgarri iruditzeiako ze potentziala bada olako. Baina barrumentu dugu asko batez be udal eta diputazio eta Eusko Jaurlaritzako teknikariekin euskeraz hitz egite asko kostatzen dela. Eta pena da, ze teknikari asko dauz euskeraz dakitenak, ero ikasten dabiltzanak, ero gapa dakatenak, ero analakoa, eta faltaiakena da soltura hori hartzea, ero konfiantza hori hartzea. Nik adibidez baditxut bi kasu, espreski dakidana Euskal Herri osoan, tekniko moduan, nirekin bakarrik euskeraz hitzen da bienak. Osea, praktikamente mintxa praktika moduan erabile, lortu dut, eta horrekin lortu dena da, hartu eman bat askurbe pertsona lortzea, orduan, balio gehigarri moduan erabiltzea euskera egunerokotasun hontan eta lankidetasun hori errazteko. Eta pertsona horiek, inkluso euren departamentuen barruan, beste teknikariek ezakiten euskera ezakitenik ere. Kontutan hartzeko zenbat erainoko dan larritasuna.
Eta gero bai erabiltzen duguna da, ni bi enpresan ordezkaritzapenean nator, nolabait ingeniaritza zerbitzu eta arkitektura zerbitzu bat, eta gero beste konstruzio enpresa txikitxo bat dakaguna. Eta bai saiatzen garena da, era berean, kontaktuan, bezeroa gurekin kontaktuan jartzen dira momentutik, gero korreo elektroniko bitartez eta konsultak egiten dituzten momentuan, lehenengo erantzuna beti euskeraz idazten. Orduan, idatzi tipo bat, normalenik erantzute ditut, baina printzipioz ikusten dan momentuan, esan da, erosein puntotxo euskalduna izan lakoan, lehenengo erantzuna izan, euskeraz idazten dizut, euskalduna zarelakoan. Eta piztinara salto egin. Orduan, piztinara salto egin dugun horretan, baten bat etorriaku urik ez daula konturatu gara, baina beste askotan lortu duguna da alderantziz. Azkenien da, hurbiltasun bat adieraztea, bezeroek bilatzen dutelako dela hurbiltasun hori, eta euskerak egiten duna da bat gehiago. Beti izaten dugun antzina esku emoten zen moduan eta hori zan lehi, kasu honetan euskera zeitea lortzen duna da nola baiteko hurbiltasun hori elementu desberdintzaile moduan. Eta pena emoten dozkuna da, ez dela gauza bat ireki, ez dela ohitura falta hori daola. Beti erderaren itzalpean mantentzen gara, ez dakizegatik. Hemen makina bat enpresa eta makina bat teknikari, kargu eta nolakoa, eta postekoa da, baina Durangaldea dana handia izan da, betiko arpeiak ikusten ditut, orduan sorpresa gutxi. Orduan, landuek erronka galanta dago, eta espero, eta politiko udal, teknikari eta nalako, belarriko teirakadon eso zertarako balio badau, euskaren alde iten duen jenteak apur bat... Bai. Horri izten dut. Eskerrik asko bioi, bagenekien Mikelek apur bat hortik, baina batzutan ere bai pentsatzen dugu autokonplazientzia eta zera ez dela ere guztizona eta batzutan olako realidade baino bat ere hartu behar dugula, baina ni beti izaten komentatzen duguna hemen gehitu egin behar dugu eta erronka bai gainen ere jarri dozu, beraz. Bai, Mertxe, lo único beti esaten dutzutena berdin. Erreu mote ustelako, oso gutxirekin konfirmatzen gara, eta ez da posible. Neurtzeko maila oso bajua dago, eta eroserrekin, ambiziosoak izan behar gara, ostantzen galdu ingo dueleko, ordune... Bai, nik bat egiten dut bat, eta zue partez baino gehiago entzun duzue, gure erronka dela horko aretora joetia. Ja, hau, badu bala, gaur, baina arrazoi guztia daukazu, baina guztion artean egingo dugu. Zuke gainera konpromiso bai hartu duzu, eta ja, ekarriko dugu enpresa gehiago, eta horretan ari gara. Eskerrik asko bioi, eta lasterreko ikutziko gara berriro ezin enpresetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Egingo dugu aurrera. Eta orain urrengoak ona gora deituko ditu danak lanbide heziketarekin lotuta dago. Lan mundura euskera salto egiteko orduan eta, ikasle izatetik enpresa mundura salto egiten dugunean, lehenengo harremana sarritan izaten da praktikaldia. Hor sortzen da nola baiteko enpresa munduarekiko lehenengo bizipenak, horta ikasleen praktikaldiak klabea izaten da langile bera implikatzeko, langile bilakatzeko egingo duen bilakaeran, eta, horretan kriston garrantzia dauka hizkuntzak, kasu honetan euskerak, bai? Askotan entzun eta idatzi egin dugu guk, itzela dela azken hamarkadetan belaunaldi elebiduna sortzeko egindako esfortzua, eta sarritan entzun dugu baita ere eskolak euskaldundu duena ez dezala lan munduak erdaldundu. Horren inguruan berba egiteko orain onagora dituko ditut batetik
Izurretako lanbide heziketako irakaslea eta praktiketak ebiltzen den irakaslea, Joseba Arregi, bai, ez da? Ondo esan dutez? Bale. Ez que, danak esaten didate lankide guztiak izenak aldatzen oso ona zara, eta badazpadan, ba hori. Bestetik, Arratian kokatuta dagoen enpresa bateko jabea da Urrengoa, Urko Belastegi, hau, guretzat ekintzaile moduan ekarri dugu, praktikak egin ditu, eta bueno, gaur egun bereia enpresa sortu dau. Ez hemen, baina Arratian, baina Izurretako lanbide heziketan ikasitakoa da. Eta bestetik, gurekin izango dugu Lier Arkarazo, hau Maristetako ikaslea da, eta praktikak euskeraz egiten ari da Landueko enpresa batean Tabira berezin. Osea, zuek hirurok, ona, eta nire esanetara apurtxo baten. Bueno, eta infiso txiki-txiko bat egingo dut komentatzeko lanbide heziketaz berba egiten ari garenez, guretzat gaur oso egun polita dela, ze gaur gehituko dira Durangaldeko beste lanbide heziketako beste ikastetxe bi. Beraz, momentu honetan bai esan dezakegula Durangaldeko lanbide heziketa ikastetxe guztiek bat egin dutela proiektu honekin. Beraz, beste abiapuntu bat polita. Baina, bueno, hori gero. Bueno, Gabriela, oinguen bai, oinguen ja ondo epinita daukago. Bai, ez da? Bale. Joseba, zurekin hasiko naz. Bueno, Izurretako lanbide heziketako ezaugarri nagusiena da ikasketak D-eredukoak direla. Bueno, behintzat, nik inguruan eta olakoak entzun dut. Osa, banoa Izurretara, euskeraz egiten da, eta hori, bai? Eta, bueno, zue behintzat, belaunaldi elebidunak eta inkluso esango nuke, eleanitzak ere, sortzen ero, prestatzen ari zaretela. Hori horrela izan da, ze garrantzia dauka enpresetan euskara lan eta zerbitzu hizkuntza izatea. Hala, lehenengo puntua. Egunon. Ni saiatuko nazena saltzen da denporak itxi zen ze aldaketa ondan, ze batez be enpresa kantidadiei buruz. Oin arte beti gure eskolik adibidez 5 espezialidade motetxuz, ikusi zuen zentro baten bakarrik zenbat aldatzen da kantidadien. 5 espezialidade da 19 talde dekauz. 19 talde hortatik 17 euskeraz eta 2 izango zin erderazkuk, baina administrazio hori, ziklo hori, bisetan moten da euskeraz, bai, osea, guk eguneko euskeraz emoten dugu. Oin arte, 350 bat ikasle auki eskero, bigarren kurtzoko ikasle ikutezin praktiketan, eta dana aprobatuki bihar zete ben. Horren, idea bat eitzeko, 350-etik, 80 bat ikasle jungo zinen enpresetara, eta ikasli, osea, enpresak 80 bataz, enpresa batuten 2 edo 3 egon laikez, eta hori zetezan gure volumena. Baina oin ez da entzun deukezuen edo, pixkat aldatzen da, darri eus 3 urte, lehenengo urteko ikaslikin praktiketan sartzeko esperientzia pilotuk eta hola nahi di, baina urten ja sartzen da, bai junen bidabetana praktiketara. Osa, lehenengo urteko ikasletana jun bidabet praktiketan, da biharnek upuai. Aprobatu euki, zein ez euki. Horren, 350 ikasle horretatik, 320 bat enpresa topo benbidi. Enpresa horretatik, D-eredun ikasi daben ikasliei, enpresa euskaldunek, entre comillas, alegintzea topetan, oza, edo instruktore bat euskaldune, edo persona bat de referentzia, edo, taier guztizitan noten da euskaraz dakizien langileren bat. Eta hori dana eskontzen juteko, karo, oin enpresa asko izatopa bide, eta aputxo bat bihar gehitzua enbide. Hori holan da. Bale, igual gero gazatu. Lier, kontatu, bai, oin Lierren zatakate galdera. Esan doztie, kontatu didate, zure tutoreak galdetu zuela, gelan, ea norken egin nahi zituen praktikak euskeraz. Eta zuk berehala esan zenuen. Bai, esku altzatu zenuen berehala. Horrela da, ez da? Eta ez zenuen, espero enpresetan euskarak lekua izango zuenik. Eta zuretzat hori sorpresa politza ero izan da. Zergatik? Bueno, lehenengo egunon guztiak, eskarik asko etorti gaitik. Eta, nik deko ezelako lagunek, praktika egin da biesenak,
eta bainako ez dauzein euskeraz. Orduen bat tutoriek atetu zabenien, nik garrituen nintzen eta nik altxena eskue, ze, bueno, azkenien esan zauzien guztizagaitik, nek izen enpresetan euskera zeiten da nik. Gero beste alde batetik bebai, beti telefonoz deitu badoztia enpresa batetik edo Gmail bat bieldu badoztia edo zozer, beti erdera zeltzen jatez, eta ez dut ikusin erbez euskeraz. Gero kalean bebai, egoten dien publizitateak eta guztizek, beti izaten diez edo gehienetan erderaz, eta erderaz eta euskeraz egoten badiez, beti da bielenengo erderaz dauena. Eta, bueno, nire ustez hori alrebez ezen biharko zen, ze erderaz mundu guztizek daki, eta, bueno, nik nahiago lehenengo erderaz euskeraz dagoena irakurtie. Entzun dozu, ez da? Beraz, zer espero zuen, beraz, badaukagu zer egin. Urko, zu ekintzaileen moduan, ekarri zaitugu ona, baina, bueno, apur bat zure bilbidea ere ezagutu. Zuk izurretan ikasi zenuen automozio arloan, ez da? Bai. Eta kontatu diguzun arabera, hainbat enpresetan eta aritu zinen praktikak egiten. Ze egoera topatu zenuen hizkuntzarekiko? Bueno, nik Iurretan ikasi naben, da Iurretan demokratzia eskerrak ni erdaldu inguru batetik nendorren, da ni ekuadrian eta ezin euskera askorik erabiltzen, ni usan soloko naz, oin Durango bizinaz, bai usan soloko naz, da usan solon esan asko erabiltzen euskeria, da Iurretari esker, azkenen Durangaldeko jentie, da Gernikako jentia ez da euskera gehien erabiltzen zen, da holan asintzen nire bai euskerakin praktika hartzen, da gero bai, lan mundure salto inabenien, Josebari esker gaur zan sartu nintzen biherrien, da bertan bai, klientekaz eta lehenoko berbi beti euskaraz izetezan, lankidegaz bai saiatzen nintzen euskaraz izetie, da azkenean jentik eskertzen dago, euskaraz berbeitie, sobre todo holango Durangaldien, eta nik gaur zan inaben biherra, gero bai Gernikan inaben biherra, eta bertan bai euskeri asko erabiltzen daben, eta ize da bai, Bilbon lan indotenien bai, euskeraz egiten jentiek asko eskertzen dauela euskeraz hitz egiteaz. Bilbon igual ez da inbestera egiten da, zuk lehenengoko berbia egiten motxezu euskeraz bateri, berak badaki behintzet, ingotzu euskeraz da. Bilbon sobretodo asko, jentiek asko eskertzea ban, euskeraz berba egitea. Da Miklek esan dauen moduen, gero bai erlazioa da urbilago da euskeri esker. Ze da, ez dakit, konfiantza asko zer moduen edo hartzen dabela jentiek. Hola. Zarritan esaten duguna, euskera hurbiltasuna dela, guk esaten dugu, baina askoz ere sinisgarriagoa da, zuek hori kontatzea eta horrela bizi izatea. Hola ikuste dut. Urko, zurekin jarraituko dut. Zuk erain ja zure enpresa montatu duzu, eta ze toki eman diozu euskerari? Ja, real, izan. Oso inportanti, azkenean atzetik etorti jaten, lehenoko, telefonoz da egiten nahen asko klientekaz, eta beti lehenoko berbia euskera zan, eta oin bebai barratien ganera euskera asko egiten da, eta klienteak euskaldunek gehienak euskaldune die, nahi kanpotik bebai etorten da la jentie, Bilbotik edo zein lekutik, baina bertako jentiek asko eskertzen dago euskaraz berreitea. Da nik beti lehenoko berbia beti egunon, ze moduz, telefonoz bada, beti, bai egunon, eta gero ja, dana delakoa. Da, klientiek euskaraz badaki, berak be euskaraz ingotzu, normala da moduen. Zuk erdera ziten botzezu, ja, ez estaz dando pie, hori, erdera zitxeko. Da, arratien, oso leku importantiako la euskeria bentsetan dut, da, holan saiatzen da, behintzat. Oso ondo, zu jarraitu horrela, apurre kostete jate, baina, bueno. Kostao, baina laguntzarekin eta kompromiso horrekin, hori. Joseba, adinkotuagatik eta horlakoak, ingo dugu, dinota bin, badukagu adin bat, urte asko langintza honetan eta asko egiten da berba euskeraren bizi berritzeaz eta horlakoak. Zu ze bilakaera ikusi dozu enpresen arloan eta ikasleen artean? Enpresetan euskera gehiago erabiltzen da? Ikasleek eurek? Ez. Bueno, ez da, ni konturatu nazela, behintzete honek ikasle guztiek praktiketan dago zenin eta jarraipenak egiten dozu zenin,
eta enpresa askok hori instruktore euskaldune, ero euskera seinalizeti, ero referentziatzat ipintzi bat, igual urte batzutik esan arren ezin de, ero beti oitxuri da, beti bardin ipintzeko, baina honek diru laguntzak eta urteten da benin, eta adibidez, praktikaldixe euskera eitxarren ikasle batek, bada diru laguntzatxu bet, ero rotulazio euskeratzeko bada diru laguntzatxu bet, dokumentazio euskeratzeko, horren nik ikustot, batez beha enpresa txikisek, igual lurko nahan modukok eta eskertzen da bela pilo bat. Eta bai enpresa askok hasiera baten igual importantzia iztotzen boten, baina gero urren urterako igual instruktora aldatzen dabe, ero beste persona bat ipintzen dabe, bardin esanla, nik informan bidala, batez beha enpresa txikise, da guzela posibilidade pilo bat. Eta gero eskola modun be, claro, goi mailako ziklo bat amaitzen dabenak ere duen B2ko ziurtagirize lortzen dago. Erdi mailakuk B1, jake hori itxosun, neitxe guri batzutan guk euskera zein eta hauren artin erderaz ikustozun, gure biherra einen biau. Kompromiso batzu dekauz eta gaure dokumentazioa, gure apunti, gure programazioak, egongo di atal konkreto batzuten igual, zozer, edo inglesi niongo dana, edo erderaz, baina beste guztiziak guk aldugun guztiziak horretan emonen biau. Dere duen dagoen zenak, euskera zikezi bidabe. Enpresetan hor sartu bihauz, enpresak be sensibilizan bihauz, eta diru laguntzak ina aprobetxo galbadi fenomeno, eta lanpostu pilo bat, pentsatu izarren honek bezero jarreta itzen daben da, lanpostu pilo baten eskertzen dabe euskaraz ondo itzen dakitzen jenti eukitxia. Bai, hori da, horrela da, ez? Osea, danon artian, egingo dugu zera. Lier, zuke hemen hainbat enpresa daukazuz aurrean, entzuten daukazuz. Zer eskatuko zenieke? Bueno, lehen esauten moduen gauza txikizek publizitateena, gemaien eta guzti horrek apurka-apurka aldatxie, ze estatuzteni nazenik bakarra petxeten dagoena euskerak estekola lekurik enpresetan, eta orduen gauza txiki horrek aldatzen bagoiez, jentiek gero eta gehiago da euskeraz. Eta, azken finen, apurra resumi dute, euskarari emon bihotxegule merezi dauen garrantzia, ze guk eskaltunok espotxegu emoten, ez dutxe inoko ez emongo, eta azkenien galdu dengo da. Horiz izan da dana, 3 hanka, hemen izan ditugu, eta bai, sensazio hori guk bezarritan izaten dugu, ez? Gazte asko, hori, ero pentsatzen da bie, ero pentsatzen izan dugu, niri be pasatu zait, ezke enpresa gauza serioa, eta ez da horrelako hori gertatzen, eta euskera gero eta toki gehiago dauka. Eskerrik asko 3, eta segi lanean. Bueno, Isaac, zu lasai, ze oin espada, gero ingo dugu aurrera, eta gero, bai, ez da, baina, konponduko dugu, zuene. Bueno, zozertxo, ikusiko dugu. Aurrera egingo dugu, eta ontxe dator niretzako momenturik eta, politzena, batez ere, hitzarmenkide berriak ezagutuko ditugulako. Lehenez, Idoiak esan duen moduen, 15 berri gehituko dira. Gainera, 15 hoien artean, arlo eta, aniztasuna da, lehen esan dudan moduen, lanbide heziketako bi ikastetxe geratzen zirenak esaten genuen, bi falta dira, horiek ere ekarriko ditugu, eta bat egingo dute. Herri desberdinetakoak ere gehituko dira, Berrizko 3, Elorrioko beste 3, Zornotzako 2, Bainariko 1, Durangoko 5, eta eskualde osoa batzen duenero elkarte bat. Osake, bagoaz, Durango aldean ere zabaltzen. Ondino geratzen jakus horrerri batzuk, lehenengo aldiz enpresa bat erakartzen dugun, baina seguramente zue gero honen inguruko propaganda egingo dozuenez, seguro etorriko direla gehiago. Egingo duguna da, horretarako Idoia,
zu behar zaitugu, ze zurekin beraiek eta mankomunitatearekin sinatuko dute. Beraz, bikainen izenean, Txema Ipiñak. Importantea da, ez? Bi dokumentutan sinatu behar da, beraz, tartetxo bat beharko dugu. Bueno, Eta, Aitzol... Argazkia. Delikatetxe izenea, Alasne Jaio. Gerediaga elkartzearen izenean, Einar Gaztelurrutia. Eizer eta Infolurren, Eizer enpresak eta Infolurrek ere batera sinatuko da, eta Mikel, ala. Eizu artisau elkartetik, Aurgene Pagaldai. Ibaizabal ikastolaren izenea, Iker Gomez de Segura. Imedio bai izenean, Egustinez Alderain. Makober izenean, Azula Betxarri. bai, zestela. Venga. Abi. Orde askoa lartegiaren izenean, Xavier Orde askoa. Ez, hau ez. Hau da Sabina. Hau da Sabina. Gero beste baten konpromisoa. Makober, hau da. Makober. Ona enpresan izenea, Joseba Gandia.
jarraian Itxasne Alkorta. Esan dut, ez dakizun bat ja ikastetxe guztia, eta Idolenera. Esan dut bat dut. Bai, niko bat, bai. Oin bai, ointxe bai, danak. Orain, landue berez baditu proiektua Durangaldeko mankomunitateakoa da, baina sustatzailea dira Eusko Jaurlaritza eta Bizkaiko Foru Aldundia. Bai? Eta gurekin ditugu, bai Bizkaiko Foru Aldundiko ardura, Isaac Amezaga Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria, eta baita Aitor Aldasoro Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea. Osea, oinzue biok, etorri. Eguardion, eta mikrofonoa lehen hemenekin dut. Bueno, eguardion. Zer moduz, ondo? Ba, ez da? Presaka, eske hau da, baina etorri zara. Berandu, baina seguro. Osa, hemen zaude, esan diote Izaki, ez da libratuko. Zozer, komenta, ez horregaitik, ez da, eta benetan eskertzen dizugu, bioi hemen egotea. Aitor, zurekin egeziko naz, zu kargoa hartu berritan daukazu, hemen ari zara atzera eta aurrera, zer piztu dizu arreta? Arlo sozioekonomikoan, Kaixo, egun ono, eguardion, ez dakit balio izaten duen baino, barkazioa eskatu. Ze, ordue gaizki apuntauta neuken, baina apuntauta neuken ordura ere berandu iritsiko nintzen, osea, desastre, ez Bilbon izan naiz, eta, berritan bakizue bat, danak entzun nahi, danak ikasoi nahi, batez diagnostiko bat egiteko ere ezinbestekoa dalako, ez? Hala jotzen denik, bertatik berta entzun, ikusi, eta pena dauket, zuena, pentsatu dezaket, esaten dizuelako, eta ikusten detelako ze jende da, eta, pena dauket ez entzun izana, olen hau ez etorri izana, baina, hala beharko do. Eta, zer egin zaiken deigarri? Ez dakite, nahi, erakundetatik, eta nik industrian lan egindakoa naiz, eta nik usten dut hizkuntza politika arnas luzeko zerbait dela, ezta? Eta hau egun batetik bestea ez da aldatzen, ez da zorionez zoritxarrez, baina ez da aldatzen. Orduan, sartu berritan, behar bada inoiz baino gehiago konturatzen ari naiz, zeharlerrotasunak daukan garrantzia, hori ulertzeak, eta hortan nola eragin, ez da? Ze, ez dakit euskara edo euskararen munduan egon geranak, edo gaudenak, edo euskara sentitzen degunak, ez dakit endogamia hitz erabili, ez nago ziur oraindik, ze diagnostikoa ez dut egun batetik beste egingo, baina ez dakit nitasun oro jakile ez geran izan askotan, eta ez degun bentsatu, gu ez pagaude ez da egingo. Eta nik uste hori erru badala. Eta, azken hamarkadatan eman diren pausoak, aprobetxatu egin behar ditugu. Eta nik ez dakit hau dan argazkie, ez? Ikustea hemen, implikazio bat da hola, nunta Durangaldean. Ni berso munduan da ibilitako naiz, eta Durangaldean eko gertuk tokatu zait,
alde hortatik, eta, bueno, ni ez nago harritzen, ez? Hemen industria bat ikustea, zerbitzu batzuk ikustea, bueno, hemengo batzuekin gaina lan egitea tokatu zait udaletxen alkaten itzela, eta bueno, adibide honak dira. Bueno, ni ez nago harritzen hemen jende bat hortan ikustea. Baino, edo buruan sartzen zaigu, norberak beretik egin behar duela, hau da, hizkuntza politika makulu izango dala, baino enpresetan norberak egin behar duela, edo bestela nire ustez, bueno, bai, eragingo dugu, pausoak emango ditugu, baino ez behar diren pausoak. Eta konbentzitutan hau, gaur egungo gizarte likido hontan, sendotasune, gertutasune, zerbaitek ematen baldin badizu, hizkuntza badala hori. Eta hori irabazia dala enpresarentzat. Baita ere, marketing ikuspegi batetik. Ze gaur egun, bueno, pentsatzen dut, industriak edo zerbitzuak zesanik ez, bere produktua saldu nahi baldin badu, hor haitzen gehaz da, burua eusten, aber nola egin erakargarri gure produktua, nola gerturatu klientera, gure bezeroaren gana nola sinesgarritasun hori transmititu, eta ni pentsatzen dut hizkuntza dela behar bada biderik naturalena. Eta hor eraikia tokatzen zaigu. Baita ere pentsatzen dut jaurlaritza batetik pentsatuz politiketan behar bada goiena dagoena baita baliabidez ere, edo aldundiek, edo udalak, edo beti gora egiten dugu, edo jai daukegu. Osa, baldin bagea pentsatuz, jaurlaritzak ze jartzen don martxan pegatina bat egiteko, edo marka bat sortzeko, eta gu ari gera egiten esateko jai daukegu. Edo beti gora egiten da, eta beti gora, pentsatuz beran, elkarteak, enpresak, elkarteetako personak, industriako personak, edo horiek eragiten dute, eta guk behar bada lagungarri behar dugu, ondoan egoteko, baina ondoan egon makulu izan, ez gu gein. Eta hor tokatzen zaizue, tokian tokiko realitatea ikusi zein dan, ametsak noraino iritsi ditezken hankak lurrean edukita, eta hor eraginez. Eta gu, ondoan egon, formakuntzak emateko, eskarmentuak partekatzeko, koordinatzeko. Eta, esango nuke zehar lerrotasun horrek, horren beharrak, behar bada, gehiena aipatuko nukena, bintzet. Zerbait aipatzekotan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor. Isak, zu, bigarren aldia da, hirugarrena, foro honetan. Hirugarrenez. Igartzen da Aitor bertsolaria dan, azta? Hirugarrenez gauza hemen, eta bai. Eskerrik asko gonbitagaitik eta gustura, bai. Bueno, Bizkaiko Foru Aldundiak badauka landue Durangaldean, Eusgara Arratian, Eskueran, Bermeo Mundaka inguruan, eta laster abiatuko dana Txorierrin. Bai? Eskualde desberdinak eta hartzen dona. Zure ustez, nun dago proiektu hauen indargunea? Eskualdea hartzen duela ardatz? Akaso jartzen diren helburua progresiboa direla, ez dakit, zein da gure lana ere, guztion lana ere hobetzeko? Bueno, honantza natorrela hor landako gunean ikusi dute kartel bat, eta jartzen zauen, beste kartel batzuen artean, zer ginateke euskera barik, jartzen zauen. Eta, euskera barik izango ginateke nortasun bako herri bat, edo nortasun bako nazio bat, edo nortasun bako zehozer, ez? Hortik aurrera, aitatu dozu esan egitasmoakaz batera, Bizkaiko Foru Aldunditik, edo gure ardura nagusinetako bat da, euskararen ezagutzan eta batez bere edota erabileran ekitea, ez?
lehengo aldein narratin kontu bera zen naben. Erakunde sustatzaileak hemen aparteko garrantzia deko, kasu honetan mankomunitateak, udalek, inok baino hobeto ezagutzen dozue eskualde bakotxaren errealidadea, ez? Eta eskualde osoa bere proiektuaren parte izatea, guretzat importantea da. Bermeon egon ginen, Bariko arratzaldean egon ginen biok, eta Bermeo aldea, Busturi aldea, zean euskalduna izan da, momentuz, 3 udal, baino ez daukaguz eskueren egitasmoan. Orduan erronka bat daukagu aurrean horbere, eta alik eta udal edo erakunde gehienak sartzea da helburua. Hori esan da, gero, derrigorrezkoa edo ezinbestekoa da, alkar hartzea, guztion arteko lankidetza. Mezu apokaliptikotatik apur bat ies egitea, ze euskararen munduan lan asko egin da, azken hamarkadetan, lehenengo gizartetik hasi, gero erakundeak, eta oin behar bada jauzi bat emoteko ordua heldu da, jauziak emoten beti gauz, baina ekin egin behar dutzagu. Eta postekoa dana da, hemen 15 erakunde barri gehitzea landue proiektuari, eta batez bere gure arduera nagusietako bat dan lanbide heziketaren munduko zentro guztiak proiektuaren parte izatea. Eta hori da apur bat, indargune nagusia alkar hartzea, bakoitza, bere errealidadera egokitzea, eta aldugun neurrian pausuak emoten segitzea. Beste oso labur, baina eskatu proposatuko dizuet berba baten inguruan zuen iritzia ero ematea. Sarritan aipatzen den berbie da lankidetza. Lankidetza lurraldeen artean, lankidetza eremu publiko, erakunde publiko eta pribatuen artean, behar bada, horlako egitasmoak dira izena eta izana jartzen dioten berba horri. Modan jartzen dugu berba bat, lankidetza. Eta gero, ez dakigu sarritan ere, eta nik esango nuke, igual, holako egital direla izena eta izana, ez? Osa, lankidetzan ari garelako hemen, osa, hemen gaudenok, horren inguruko, hori labur, zuen iritzia, iritzia, erosuek zer ikusten duzue horren berba horren inguruan. Bueno, nik lankidetza baten oinarrian behar bada egongo da, bakoitzek bere mugak nun dituen jakitea. Zatik, ni leno esan dut, ez dakit egokia dane baino, nitasun oro jakile. Nik esan behar baldin badiot, Gerediagari zer egin behar duen gaizki goatz. Edo kiroleneri, edo esmurfiti, berdin zait. Nik esan behar baldin badiot zein behar don, nik makulu izan beharko dut, baina edo badakigu bakoitzek nun dauden mugak, eta hori norberantza dijo. Ze, nire enpresan, ni jakingo den nire ingurun nun dauden gabeziak, nun dan posible hankak lurrean jarrita amestea, edo hemendik 10 urtera nun egon nahiko genduken, baina hori norberagandik bere eremuan, eta guk izan behar dugu hori makulu, eta guk lagundu egin behar dugu. Lagundu egin behar dugu, indarra eduki dezakegun hortan. Euskara plan bat egin behar baldin bada, edo formakuntza eman behar baldin bazaio norbaiki, edo niretzat oso importantea lehendabizi da hori definitzea eta ez dakit askotan asmatzen dan. Eta juten geha, egin da. Nik uste lankidetza ezinbestekoa dana, baina lankidetza hortan jakin behar da berdin erakunden artean. Bakoitzaren mugak nun daude, eta humiltasunetik, esan, gunean iritsiko geha, zuek noaino, eta hor eman pausok aurrea, ze lankidetzak emankorra ez baldin bada, hitzen gelditzen da, aspergarri gertatu diteke, bai. Galera beraz, da? Bai.
berba asko erabiltzen dugu, lankidetza da euren arteko bat, ez? Lankidetza, zeharkakotasuna, gero zeharkakotasun hori askotan, edo sarri gehienetan izaten da, direkzio batekoa izaten da, bai, lankidetza ezinbestekoa dugu. Lehenengo eta bat erakunde publikoen artekoa, alkar ulertze batek egon behar dabor, eta erakunde publikoak ez gara bakarri gu, ezaguak ere basarete. Gero zentro desbardinen arteko lankidetza, elkarteak, ikastetxeak, egoitzak, hor bere badukagun ondik ibili, edadekoen egoitzak esango izen dut, eta ikasleak, eta batez bere eskualde mailako eragile guztiak batu behar direla. Gero, kasu honetan aika moduko erakunde batek egiten dauen lan hori bere guretzako behintzate oso importante izan da, konfiantzako non horre aukitea eta horretan eragitea. Eta bai, ezinbesteko berbea da lankidetza, eta euskararen munduan hainbat eta gehiago, ez? Eta gero, lengualdean esan dagoen, komunikatzea. Egiten dugun guztia komunikatzea, ze ostantzean ez da existitzen. Ya está. Eskerrik asko, bioi, eta jarraituko dugu elkarlanean, arrauna egiten, eta ea guztion artean eramaten dugun euskara behar eta merezi duen tokira. Eskerrik asko.